uste dugu enpleguan ere emakumeok badauzkagula arrazoi nahiko greba egiteko. Prekaritatea, diskriminazioa, gogoratu behar dugu Ego Euskal Herrian soldata arrakala ere 24%koa dela oraindik ere. Martxoaren 8an dena dela garrantzia eman nahi diogu ere zaintza lanei. Zaintza lanak erdigunera ekarri behar dira, eskatzen dugu zaintza lanei dagokien balioa ematea, eta guzti horregatik martxoaren 8an emakumeok planto egingo dugu lantokietan eta etxeetan, kalera aterako gara bestelako gizarte eredu baten alde, bizitzak erdigunean jarriko dituen gizarte baten alde, eta egun horretan borroka sindikala eta borroka feminista bat egina joango gara.